Zergaitik idatzi tristezia emoten duen gai bategaitik, heriotzagaitik, hain zuzen ere. Bi momentu daude bizitzan garrantzitsuenak. Lehenengoa jaiotzarena da, postasun eta alaitasun momentua. Bestea, heriotzarena, ordea, tabu bat da gure gizarte honetan. Tabua eta beldurra sortzen du. Baina momentu hori askotan emango da gure bizitzan zehar. Orduan, heriotzarekin ikasi behar dugu dantza egiten. Hurbiltzen, urruntzen eta begibista ez galtzea. Ze heriotza bizitzaren parte bat da, integratu behar dugu. Eta horrela errezago izango da gure bizitza. Horregatik, dolua egiten denean liberazio bat ematen da. Irakurleek liburu amaitzen dutenean, heriotzari beldur gutxiago izatea da nire helburu nagusia.